Pasa, zer nahi duzu? Matematikako liburu bat 3. mailakoa. Hau? Bai, eskerrik. Ingeleseko liburu bat 3. mailakoa, ez? Eta zer gehiak. Bara nahi dugu. Hemen, ez, hemen. Eskerrik asko. Agur. Agur. Liburutegi joango naiz. Pasa, zer nahi duzu? Liburu bat, Hau? bai, hiztegi bat, eta arkatz bat, mesedez. Hau? Euro bat. Ez. Eskerrik asko. Agur. Agur. Kaixo, zer nahi duzu? Ba ez dakit, nik uste dut animali batzuk. Bale, irakusten dizut bire denta. Bale, oso ondo. Hemen daukat bi kobaia. Hala, ze polita bat, nik uste dut emakumea dela. Bai, ama da, hau da kumea. Hala, ze ondo. Eta hau da ma. Hori ikusten nuen. Hemen daude janari marka asko, batzuk arrainak, beste batzuk ez arrainak. Bale. Bueno, Eta ez dut bukatu. ba segi. Hemen daukat untxi txiki bat. Hala, ze polita. Eta bere kaiolaren ondoan hamster bat. Ze polita biak asko gustatzen zaizkit. Hau iguana bat da. Aunque polita batzuk pixkat agresioa da. Bueno, ez da zer gertatzen. Orain, hau pixkat endurra emango dizu. Ai, kilimak egiten dit. Ez kezkatu. Eta hemen nire arraina. Hauek bai politak direlak eta oso ederrak. Eskerrik asko. Gusten dizut pixkat momentu bat hemendik gauzak ikusteko. Bale, oso ondo iruditzen zait. Egongo, eta zi gauza bat ez dakizu edo jakin nahi duzu esan niri. Bale. Nik uste dut hartuko dudala janaria. Barkatu, poltsa bat daukazu? Bai, hemen. Bale, eskerrik asko. Hartuko ditut. Hauek eta hau. Hau eta hau. Oso marka ona hartu dituzu. Ba, pozten naiz, zeren nik ez dakit oso ondo markaz. Eta orain animaliak aukeratuko ditut. Hartuko ditut. Hau, txoria eta txoria. Ez da txakurra eta txoria. Ba, txakurra eta txoria. Horrela zenbat da? Dira 58 euro. Bale, Txoria behar du janaria gaua eta egunean. Eta behar du atentzioa. Eta besten du oso ondo. ala zen da besten du. Eta hau da txakurra. Txakurra gustatzen zaio asko ateratzea eta ere gustatzen zaio mimitoak. Ze politak dira biak. Nik uste dut txartelan ez dudala ukiko saldoa. Bale, saiatu. Bale, Ez. baiz. Hori nemango dizu ditu. A ber, bai, benak. Eta benak. Tori, vuelta. Eskerrik asko. Agur. Agur. Ai, ez, gauzak astu zaizkit.
Hori. Horintxe bertan eman naiz. Ematen dizu poltsa bat. Bai, mesedez. Hori. Eskerrik asko. Agur! Agur. Kaixo. Zer nahi duzu? Liburu hau bigarren mailakoa, mesedez. Bai. Sobre premium hau, mesedez. Bai. Edutako dut. Zeunak. Txiko dut. Eta sobre hau, mesedez. Zeunak ere bai. Bikanika hauek, mesedez. Arkatza hau. Eta motxila hau, mesedez. Zenbat da? 50 euro. Alde... Txartelarekin ordaindu aldet. Mesedez. Bai, noski. Zerten ziren zenbaki sekretu. Bale, hau emango dut. Eta opaia ematen dizugun borragoma bat. Eskerrik asko. Agur, ondo pasau. Kaixo, zer nahi duzu? Napolitana bat, baget bat, eta txupatuz bat. Nahi duzu poltsa bat. Bai. Dira 24 euro. Eskerrik asko. Itxon, hemen ez 24 Eskerrik asko. Agur. Agur.